Ba, bueno, pixkat gaur esan nahi dizueguna da, ba, bueno, ja datorren astelenean datorren ikasturteko matrikulazio epea irekiko dela, bi astez, orduan maiatzaren 26tik ekainaren 6ra bitartean, ba, nahi duenak haurreskolan matrikulatzeko aukera edukiko dula, eta gainera datorren ikasturtean ba, ekolapiko proiektuarekin bat egingo dugula, eta hori izango dela pixkat berrikuntza, ez? Ba, 2007 urtetik ba igara ekolapiko lantzen, martxan ipini ginuen Donostin hasiera baten, baina gaur egun badira ja 8 eskola ba ekolapikokin funtzionatzen dienak eta doaino aurre eskola izango da 9. Ta bueno, zer ba zer nahi dugun sustatu proiektu honekin, ba azkenean Gipuzkoako landa garapena era ekologiko baten lantzea eta bultzatzea. Beti ingurumenarekin errespetu bat eukitzen den ingurumena zaintzen eta nahi duguna da landu baita ba, osasuna eta hezkuntza familiekin. Orduan, ba, bueno, ba, hiru puntu hauek lantzeko egiten duguna da bai eskolekin, sukaldariekin eta zitzaileekin sensibilizazioa egiten dugu, beraiekin baitzaldiak egin ez edo beraien beharrak asetuz eta zentzudian esplikatzen duzko eta bueno, gu pixkanaka ba, elkarlan bat egiten dugu beraiekin eta aldan horrean ba, menuak egokitzen juten gara baita ba, garaiko barazki eta gero familiekin ba, ez dugu nahi ekolapiko eskolako jangelan bakarri gelditzia bezik eta nahi dugu baita ba, familia baita ba, azte horrelako produktua kontzumitzen edo behintzen ezagutzen eta beraien aurren elikaduraren ardura hartzea baita. Orduan egiten dugu familiekin, ba, elikadura itzaldiak, nekazaritza ekologikoaren itzaldiak baita, ekoizleen baserriak bisitatzen ditugu bai ume eta familiekin, eta sukaldaritza tailerrak egiten ditugu. Sentsibilizazio ekintza guzti hauek, ba, bueno, doainekoak izaten dira familientzat, eta egia da, ba, bueno, oso arrakastatxuak izaten dianak. Hasi ginean, Donostiko ikastetxean, joan adako ikastetxean ba, ekolapiko proiektuen sortuta dorna, bari barazkik ematen, eta bueno, ba, egitea esan, esperientzia oso politia da, eta geho eta zapartera eta baserria inditu, baserria induen bisitan, ne baita aurrak eta gurasok eta bueno, eta gu danak, oso guztua hon ginen bisitan, eta ba, bueno, pixkat bultzatzia ba, bertako produktua kontsumitzea. Gu ibiltzen gara kolabaitaren nekazaritzari alternatiba bilatuz. Askotan, ez? Zer egin, nekazari bat azten danean, edo bere produktuarekin, nola lagundu nekazari hori, ez? Eta, karo, gurekin batera lan egiten dute, bai foro edo ondoia, bai gobernuak, eta batez ere udaletxe. Orduan, alternatiba horien artean, bata da ekolapiko produktua, bai proiektua. Ez, ekolapikoari gara lotzen, kasu honetan, baserritar bat herrikoa gainera, herriak duen errekurso batekin lotzen egia. Orduan, hori da alternatiba bat, beti landu egun alternatiba sokat eta bat zaudenta zuzena, gero pasagara beste proiektuetara, ez de makinak eta bar beste herrietan, eta bueno, hau da beste adibide bat ez. Adibidea gian politena, baurrekin, zuzen, bertatik bertara egiten dalako. Guk hemen haur txiki-txikiak ibiltzen dugu, ordu, bueno, ume jaio bat azitzen dihoan eran, bueno, likadura da, zutaldea bat oso importantea, eta bueno, guk hemen asko lantzen duguna, eta bueno, bere evoluzio guztiak zorrizko garrantzen baten diguna. Ordu nola baita hemen gurekin dauden umeak, bularretik edo biberoitik nola baita azten dia, ba, lehenengo pausoa ba, hemen txebertan ematen duen, bueno, esto bazkariekin, ez? Orduan hasten gean lehenengo ba barazkiak eta hori. Ordu bueno, janarian eta otordoan ingurun dago guztia guretzako oso importantea da eta aurraren garapenan oso guk izorrizko garrantzi ematen diogu eta bueno, pixkanaka bueno, elikadora berria, zapore berria, bueno, nolabait gurekin eramaten duen evoluzio bada, eta hortan, ba, bueno, pensatzen dugu zenbat eta, bueno, elikagai sanoak eta hori, ba, bueno, bere azkun hortan, ba, bueno, lagungarria tozu importantia dela.